Lehortzeko eskaintza egin zionean, Iñaki Abaituak ezetz erantzun zion. 2 pausotan etxean zegoela. Eta eskailburuan jada, oso ederra kontatu didazuna, esan zion. Oso ederra, Bantzetirena bezain ederra. Bandresek ez zion ulertu. Bartolomeo Bantzeti, nik Sakoren adiskidea. Sako eta Bantzeti. Orduan ulertu zuen. Haieben abokatuak ere ezin izan zituen biak defenditu. Sumario berean zeudelako. Etzen mesedegarria Bantzetirentzat sumario berean sartzea. Sakori pistola bat aurkitu baitzioten. Estar bat. Eibarren egina hura ere. Baina Bantzetik abokatuari, salba ezazunik, berak emaztea eta seme alabak ditu, esan zion. Eta pasadizo hori entzuteak emozionatu egin zuen. Horregatik, ziur asko, ohituraz kontra sumarioa eskaini zion. Baina ordurako bazuela erantzun zion Iñaki Abaituak. Gainera, Daniel Zabalegi, ia ez da ageri ere egiten sumarioan. Bere heriotzan ere, etzen protagonista izan. Gero, esku bat jarri zion besaburuan. Behar bada, bere abokatua izaten jarraitu bazenu, etzen berdin gertatuko. Eta Bandresek ezetz erantzun zion. Berdin gertatuko zela. Baina ez zuten bera bakarrik hilko, eta Iñaki Abaituak oinez jaitzi zituen eskailera estuak. Igogailuari itxaron gabe. Askoz lehenago egina zen sumarioaren jabe, eskuratu zuenean zertarako etzekien arren. Oso argi ez behin ipein. Noizbeinka eskuetan erabiltzen zuen, asmo zehatzi gabe, ez behintzat horriaien kontakizuna interesgarri egiten zitzaiolako, berez, objektiboki ez dute inongo interesik. Nolabait, Daniel Zabalegirena zuen objektu bakarra zelako baizik.